Jategi lagun artean biltzen diren gazteen hizkuntza ohiturak aldatzeko egitasmoa da. Aisialdi eskaintzaren bidez, 12-16 urte bitarteko lagun arteek hainbat ekimen gauzatzeko aukera dute. Eta hala, baita modu ludikoan euskaraz aritzeko aukera ere. Zehazki, DBH, B eta D ereduetan ikasten ari diren gaztetxoei zuzendutako ekimena da. Astean behin bi orduz elkartzen dira, eta begiraleen laguntzaz euren gustuko jarduerak garatzen dituzte. Tarteka, txangoak, egunpasak eta asteburupasak ere egiten dituzte beste herrietakoekin batera. Hala, herri desberdinetako gazteek elkar ezagutu, jolas eta era guztietako ekimenak egin eta euskaraz haien aisialdia garatzeko aukera dute. Horrek hizkuntzarekiko lotura eta ohitura handitzen duelarik.